2021ko maiatzean, TAO zerbitzuaren denboraldi berria hasiko da. Maiatzaren 1-tik 31 bitartean, asteburu eta jaiegunetan soilik, eta ekainaren 1-tik irailaren 30 bitartean, egunero. Horretarako, aparkalekuen antolaketa berria lantzen ari da Debako udala. Lehenengo proposamena landu denez, orain herritarrekin partekatu nahi dugu, zuen ekarpenak jasotzeko asmoz. Honakoa da antolaketa berriaren proposamena. Lehenengo sektorea, Gudari plaza. Urte osoan zehar, gune hau orain arte bezala mantenduko da, 30 minutuko gehieneko aparkaldiarekin, baina txartela ateratzea derrigorrezkoa izango da. Bigarren sektorea, geltoki zaharreko aparkalekua. Helburua, errotazio handiko gunea izatea denez, urte osoan zehar, erabiltzaile guztientzat gehieneko 2 orduko aparkaldia baimenduko da. Erabiltzaile guztiek txartela atera beharko dute. Bertakoentzat eta udatiarrentzat doakoa izango da, eta arratsaldeko 6-etatik goizeko 9 bitartean, txartelik eta denbora mugarik gabe aparkatzeko aukera izango dute. Hirugarren sektorea, Nafarroa plaza. Orain arte bezala, TAO denboraldian bertakoek eta udatiarrek 2,25 euro ordainduta egun osoan aparkatzeko aukera izango dute. Arratsaldeko 6-etatik goizeko 9 bitartean doan. Laugarren sektorea, gune Urdingorrian berriz, TAO denboraldian bertakoek eta udatiarrek doan aparkatzeko aukera izango dute. Bosgarren sektorea, Hartzabalgo aparkalekua. Orain arte bezala, TAO denboraldian zehar, bertakoentzat eta udatiarrentzat doaineko aparkaldia baimenduko da, denbora mugari gabe. Seigarren sektorea, herrigunea. Gune honetan, TAO denboraldiak irauten duen bitartean, bertakoak txartela dutenak baimenduko dira soilik, 24 orduz eta doan. Horrez gain, uztaila eta abuztuan zehar, eskoletako patioetan bertakoak eta udatiarrak soilik baimenduko dira, 24 orduz eta doan. Zazpigarren sektorean, Alde Zaharra. Oinezkoen gunea indartzeko asmoz, urte osoan zehar, zamalanetarako ibilgailu baimenduek soilik izango dute bertan aparkatzeko aukera. Mugikortasunagatik edo irisgarritasunagatik beharra duten herritarrek, baimena eskatu beharko dute udaltzaingoan. Ordutegia mantenduko da. Asteleenetik ostiralera 8-etatik ordu batera, eta larunbatetan 8-etatik 12-etara. Igande eta jaiegunetan itxita egongo da. Deba eta Itziarren, harrera bulegoetan jarriko dira aparkalekuen antolaketa berria azaltzen duen planoa eta baita ekarpenak jasotzeko kutxa ere. Edota helbide elektroniko honetara idatziz, abenduaren 22-tik urtarrilaren 15 bitartean.